Lenistarren eta Oñatiko kondien arteko hartuemunak ez zien gozo eta samurrak. Beti egote zien goraberak, pagaudierrak, baserritar bakotxak 24 marabedi, 3 laurden anega gari, laurden bat anega olu, eta 3 oio. Eta geixau. Bestalde bazien einbierreko lan batzuk, ezisek jaso, bere soluek landu, biezien egur, harri eta abarrak karrieu, eta einbierreko lanak gainera doainik egin. Eta hortik aparte, beste neurri batzuk be jarri zituen. Adibidez, baserritarren alabak ezin zien ezkondu bertako hidalguekin. Halako baten, lenistarrak ikusixaz Oñatiko kondiak, orduen mutikotxo bat zanak, ez zeukela injarrundirik, aurpegisa jaso eta frente egin zen. Eta hor nun, 1487 urteko gabonetan agerketan dan kondien aitea jauna, najerako dukia, bere lobien eskubidiak gordegunan. Han agerketan da 300 saldun eta 1500 oinezko soldaduki. Eskoitzan sartu zan, orduen erderaz esaten zan moduen auña de caballo. Jente guztiak bilurrez elixara igueuen, bertan sartu, atiekin jartu, hango sarraskixa. Batzuk ondo urten euien, beste batzuk 300 gora mondrauera egisi neuien.